Semearen eta Espiritu Santuaren izenean, jauna zuekin, senideok, aitor ditzagun humiltasunez, gure pekatuak, misterio santuak behar bezala ospatuan izateko. Erruki, jauna. Kristo erruki. Erruki, jauna. Erruki dakigula jainko guztiz altsua, eta gure pekatuak barkaturik eraman gaitzara, betiko bizitzara. Egin dezatu motoik, jauna, gure arrasoen jainkoa. Errazia berezi eman zenien Joakin eta Ana santuei, haien gatik jaintxuso jaio baitzen, zure seme gizon egilaren ama. Emai guztu ginen otoitzak esker, zure herriari egin duzenion salvamene egitxean. Zure seme Jesucristo gure jaunaren bitartez, zure ginen Espiritu Santuaren batean, jainko tarreren izi baita, gizaldi eta gizaldietan. Siraken urtik, gorez ditzagun gizon honak, gure arbaso izandakoak. Gizon honak ziren, haien itxaropena ez da bukatu. Haien egite honek beren jatorrian irauten dute. Haien ondarea semeen semeetara igaro da. Haien semeek zintzo jarraitzen diote elkargoari. Baita haien semeen semeek ere, haien esker. Haien oroipenak beti iraungo du, eta haien maitasuna ez da itzariko. Haien gorputzak bakean daude hilobian. Haien izenak gizaldiz gizaldi irauten du. Herriak haien jakindudiaren berri ematen du, eta batzarrak haien goralpenak ospatzen ditu. Jaunak esana. Erantzun salmoa. Jainko jaunak errege aukia emango dio. Jainko jaunak errege aukia emango dio. Jaunak Dabidi zin hau egin zion, zin sendoa, eta ez du atzera egingo. Zure jatorriko semea ipiniko dut zure aukian. Jainko jaunak errege aukia emango dio. Han erneraziko dut Dabiden indarra. Piztuko diot nire gantzuko hori handia. Lotxaz ditut haren etxaiak jantziko. Nire buruntzak haien gainean bilbir egingo. Jainko jaunak errege aukia. Jauna zuekin, Jesukristoen ebangelioa Salmateoren liburutik. Aldiatak Jesusen honela esan zion bere ikasleei, zorionekoak zuen begiak ikusten dutelako, eta zuen belarriak entzuten dutelako. Benetan diozuet, profeta eta zentzo asko ikusi nahi izan zuen, zuek ikusten duzuena, eta ez zuten ikusi. Eta entzun, zuek entzuten duzuena, eta ez zuten entzun. Jaunak esana. Gaurkoan, Elizak, San Joakin eta Santa Ana ospatzen ditu. Jesusen aitonamonak. Pentsatu behar dugu, Jesus mundu hontan egon zelarik, famili batengan bizitu zela. Guk izan dugu bezala, berak ere bere familia bizuen. Epilenetan ipatzen dugu Jose eta Maria, baina pentsatu behar dugu baita ere, Mariaren gurasoak, Joakin eta Ana. Ez digu deus esaten, evangelioak zuzenean, baina oso posible da biziko zirela, behintzat Jesus txikia zerarik, erregenetan oso gazterik ezkontzen ziren, baina ere oso gazterik ezkontuko zen, eta seguru asko nahiko gaztek izango ziren Joakin eta Ana, gero ez dira gehiago gertzen evangelioetan, baina behintzat badakigu eta ala ospatzen ari gara gaurkoan Jesusen aitonamonak zirela. Eta pentsatu behar dugu, Jesusengan nola baitere gauza humano guztiek halako alderdi ederra agertzen digutela. Bere jaiotzak, bere haurtzaroak,
bizimoduak, pentsatu behar dugu, Jesusek erakutsi nahi digula, bizitza gauza ederra dela, jagoikoak emandako opari handi bat dela, eta modu hortan sentitu behar dugula. Jesusek hala nahi du. Horregatik, estimatzea gure familia, gure herria, gure gauzak, egunerokoak jagoikoak egin dituen gauza guztiak bihotzetik estimatzea oso jarrera kristaua da. Jesusek hala erakutsi nahi dugu. Ikusten dugu Jesus bere lagunekin otorduak egiten zituela. Ikusten dugu Jesus bere lagunekin mendira joaten zela, edo arraiak harrapatzera, edo Jesusek lan egiten zuela, seguru asko zurdin bezala, San Joserekin. Ikusten dugu Jesusek halako bizimodu aukizuela, eta nahi duela baita ere gu saia gaitezela gure bizitzan gauza guzti horiek aukitzen. Horregatik, gaurkoan Joakinek eta Anak goixe gogorazten digute. Familiak ze garrantzia duten gure gertukoak nola maitatu behar ditugun, ze gauza ederra den. Behintzat mundu honetan gauden eta dauden bitartean hori dena aprobetxatzea, hori dena bihotzetikan estimatzea. Eskatzen dugu da Joakini eta Anari. Haiek Jesusen aldera edo Jesusen gatik sentitzen zuten maitasun handi horretatik, dudik gabe, pentsatu behar dugu akerrenek, eta gora maite. Zuzuen batzen zuen hiloak eta ala ere maitatuko zuten Jesus, Joakinek eta Anak. Eskatzen dugu guri ere Jesusen ganako maitasun horretatik pixka bat eman dezaketen. Eta egin izagu orain gure eskakiak. Eskatuko dugu bereziki aiton amona guztien alde. Jagoikoak eman dezaiela bere gitarra, bere maitasuna, eta haien ejempluak ere beti lagundu dezaiela bere gidogei eska dezaiela jaunari. Eta gure hildakoak ere gogoan hartuko ditugu. Gaurko meza santuan bereziki gogoan hartuko ditugu Kontxo, Sestorean, Josefina, Berasain, Anita eta Maria, Baka, Anita eta Lorea, Jose Ignacio, Azpiroz, Jose Miguel eta Isabel. Jaunak ere baitan hartu eta handik gure alde egin dezaten eskakezatzen jaunari. Entzuna eta honen bihotz ez egiten dizkizugun eskakiak Jesu Kristo gure jaunari bitartez. Horren
Ziti, Pontxo Zestorai, Josefina Beresain, Carmen eta Maria, Paca, Anita eta Lorea, Jose Ignacio Azpiroz, Jose Miguel eta Isabel, eta hitako guztiak anitzazutu aurpegiak erditan. Erronki zakiztikoaren, guk guztio betiko bizitza itxi dezagun, jangoikoaren amamaria doatsuarekin, San Jose bere senarrarekin apostolu santuekin eta gizati guztietan, zure adiskide izan diren santuekin, agekin batean horrez ezagun, Jesu Kristo zure semearen bitartez. Honen bitartez, honekin eta honengan, zuri aita jangoiko aguztien horri Espiritu Santuarekin batean, oste eta hitza guztiak gizaldi eta gizaldi guztietan. Salbatzaileak, aginduta erakutsiak jarraituz, hildur gabe esan dezagun. Gure aita zeruetan zera, santu izan ere zure izena, etor beti zure agindua, egin beti zure gaia zeruan bezala horrela ere, emain hau berrundutako egia, barkatu bezorrak, guk ere gure zortu barkatzen ezkero, eta ez guketan eraman, baina atera gaitzaz zuzetik, atera gaitzaz zuzeuna, gaitz guztietatik emai guzu bakera egunotan, zure errukiari eskertekatik garbi bizi gaitezen eta eskualdietan sendo, betiko zorionaren itxerotenean, Jesu Kristo gure salbatzailea, noiz etorriko den zain gaudela. Jesu Kristo gure jauna zurezmana apostoluei pakea usten duzuen bere pakea ematen, begira zure Elizaren sinismenari eta ez gure pekatuei, eta zure gogoan bezala, emaiozu Elizari pakea, eman batasuna, errege bizi baizera, gizaldi eta gizaldietan, jauna pakea beti zuekin. Eta eskurik gabe, emaiozu pakea ekarri. Jangoikoaren mintotxa, zuk entzen duzuen pekatua, Ona hemen jangoikoaren mintotxa, ona munduko pekatuak geltzen duena, zoriontsuak jaunaren maitaituak. Jaunari ez da zion,
egin dezagun otoitu. Oi Jainko, zure seme bakarra, gizakiengatik jaiotzea nahi izan zenuen. Gizon emakumeak, misterio miragarri baten bidez, zugandik berriro jaio zitezen. Seme alaren bidez, ase gaitu zitezkero. Emai guzu bihotzonez, zure seme alabatzako espiritua, eta egin ditzazu santu, Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Jauna zuekin,